Kapitalera ni etorri naz, bertso saio bat arteko, jango soa zan lehenengoetan, edanarekin kompleto, tapatxarana eukibagendun, sabi asko zaz hobeto, nik neu txoferra ekarri baidot, gero etxera joateko. Nik neu txoferra ekarri baidot, gero etxera joateko. Edo etorri da ez dago, asko fidatzen zurekin, baina apur bazartu baitezan zeure afizinoekin. Proba munduan ibiltzen zara, oso txukunta oso fin, urrengo baten etorri zeure osabaren idi egin, urrengo baten etorri zeuren osabaren idi egin. Ara Xabier zu orain zagoz, abarra jotzeko gogoz, naiztan inoiz bai ego naizen, haiekin etortzeko asmoz, baina bideak gaur egunean beteta dagoz oztopoz, bidezkinatan izkutatuta rarruari bai dagoz, bidezkinatan eskutatuta rabarru bari baitagoz. Beraz idiak eunda hogeian doaz autopistan barrena, eta radarrak ta argazkiak kostean zenbat problema. Lengo bertzoan honek ikusiz dotzalantza nabarmena, bada espada idia dugu kapatutako zezena, bada espada idia dugu kapatutako zezena. Idia zer dan ondo dakie, ez da begin zalantzan, edo dakiela hori da gaur, nik deuko dan esperantza. Baina kontua ekarri behar dut, orain Xabierren ganantza. Berape bada hemen jarrita, igual idi zaharran antza. Berape bada hemen jarrita, igual idi zaharran antza. Zarra ez dakit, baina idiak berez badodaz atxegin, borondatean kontranaz eurei hankartean min egin. Nik euren hauntza
baldin, baldin, ba euren beste egiten bota, katatuta baldin, baldin. Esan dozuna entzun ostean, hoy ni flipatuta nago, izaldeik ezuk edandozula, sabin makina bat ardon. Kapatuta zu, etezago zen, esan dozu oso klaro. Bardin, bardin, da lehenago eginda, zago zabita zu, klaro. Bardin, bardin, da lehenazko eginda, zago zabita zu, klaro. Kapatzeana, gai gogorra da, horrek ipinten nau pero, neurekatua, kristona egin zan, berak apatuta gero. Baina hobeto azaldu geinke, hemen guadibidean edo, onelakoa izango geuke, Mikel kapatu ezkero. Onelakoa izango geuke, Mikel kapatu ezkero. Gaurkoan ere entzureago daz, antzalan ez bai edarrak. Sabiren ideiak onak dira, sekulaz dira eta txarrak. Eta nire antza daukala esanez, bideratuta indarrak. Bakarrik orain falta dauz, zure lagunak adarrak. Bakarrik orain falta dauz, zure lagunak adarrak. Julen potu dan ipini nozu, azken hori entzutean. Neure animo ta bezarkada, beti lagunen artean. Zure handrien ze Kristo dabil, hori entzun da kalean. Zer konpondua badozu Julen, ondino zeure etxean. Zer konpondua badozu Julen, ondino zeure etxean. Zer konpondua bada batetik, eta Andrea bestetik, zabizu lasai zer esan dudan, nire ondotxo baitakit. Abarkontuak atera dodaz, ara nire mingainetik. Aipatu dodazuk nire kontra, bertzotan bota aurretik. Aipatu dodazuk nire kontra, bertzotan bota aurretik. Gaia aldatuko dut Julenpo aukeran, dana ezagertzeko aurreko kameran. Kamerakoa dago gustora primeran, Juan
Santxu zartu liteke museo de zera. Kameratzean jarri ta hori posean, tipo garaia dugu, tipo dotorean. Gaur seguru ez dau pasa, ez amen gozea, etzean uste gori ez alda hobea. Gizon formala eta herriaren parte, kikara eskuetan kamerak du maite. Irri barre zabala begiek atake, nik hau jarriko neuke deustuko alkate. Baize gustora dago bera jesarrita, beti bera aurpegia atzetik jarrita. Honek egingo leuke hainbatik amika, eta gainera badau politiko pinta. Batxi aipatu naita, oraingoan ezin. Juantxu Labartoagaz, dot nahiko maite min. Kikaraia bota du, jolaza atxegin. Ez ete dugu bera deustuko Mr. Bean. Ni beste aukera bat ematera noa, tipoa bila dauta, tipo jaioa. Kikara holan bota, bueltaka ordoa, hau patxi dugu edo, dugu txamagoa. Antolatzaile legez, berak emdun hazin. Bertzo eskolan ere, zehozer ikazin. Baina fundamentuan asko ez da ezin, zergatik joan zara patxiorra igezin. Jan eman deusku kristoret burruka, jokoa ematen dau ezin leikeuka. Horra atzera joan da buru makurtuta, guri esentzuteko dago izkutatuta. Hasi behar gendula, ta alde atoan. Patxi decepzionatu, einozu gaurkoan. Arazo batzu dabiz, Julenko mikroan. Soinu ekipo hobea behar da institutoan. Hasieran egonda aldarte hobean, gero lotzatu eginda bai bera berean.
Olakoa izango da segunu etzean, izkuntatu egin bai da alaban atzean. Alaba aurrean jarriz, lotxa gutxirekin, baina alaba berzotan zeure aldean ari. Deustune korkizuna zein dan aurrez jakin, kantatu daigun juleku